Ondo, eta Oso ondo. Ondo atera da gaur. Topaketa. Primeran. Kaixo neskak, zer moduz? Kaixo? Kaixo? Zer moduz? Oso ondo. Primeran. Kaixo? Zer moduz? Zer moduz topaketa? Ondo. Eberto. Sukaldari honena. Kaixo, zer moduz? Ondo. Ikasle, Floridako ikasle berriak. Eta gizon hori. Kaixo, zer moduz? Ondo eta. Zer moduz Kuban? Oso ondo. Primeran. Kaixo. Kaixo eta gur. Kaixo eta gur. Ondo ibili. Kaixo, zer moduz? Zer dau? Gaztetxea! Gaztetxe, hau gaztetxea! Zer moduz? Ze moskortuta, moskorrak dira guztiak hemen. Kokak! Bai, kokak. Sí, oso ondo, zorionak, Ireki atea mesedez, Gero arte!